bada garaia hemen eta orain etxe bizitza legeak baimentzen dituen neurriak ezartzeko. Gure herri eta hiriak tentsionatutako zonaldeak izendatu. Alokairuak mugatu. Desjabetzeek gelditzeko babes neurriak hartu eta etxe bizitza publikoak biderkatzeko. Hori dena egitea gure dago. Borondate politikoa baino ez da behar. EH Euskal Herria Bilduk bere lana egin zuen Euskal Herriarentzat lege bat negoziatzen etxe bizitza duin, duina izateko eskubidea bermatzeko. Eta are gehiago egin behar dugu. Esaterako, hipotekeen gorakadi aurre egitega. Egoera honek, jendea eta familiak pobretu egin dituelako, bankuen irabaziak areagotzen diren bitartean.